Aita, santu berria daukagu joan den asteaz geroztik, ez? Nola daukagu? Garai batean argia erligiosoa zela, bai. Programa hau gaur egun, ez da eskuindar katolikoa. Bai, arrazoi duzu. Eta gainera Euskal Herriko testu inguru komunikatiboa ere berba da aurrerako jagoa da, ez? Eta ez die gai hauei Espainian ematen zaien garrantzia ematen. Ara nola dagoen Euskal Prentsa. Eskerrak eskera bertzalea daukagun bidea erakusteko. Es la reina de la noche en un mundo que no acepta su verdad. Solare, ¿estáis iruditzen sketch honi erremate bat falta zaiola? Bai, así. Llegamos Karigan tabisajaren dato bat zier da puntzaunik zein. Tavis karşı gaitana sassauli goli. Inigo Martinez gatanili golis autori 52-12-ze.